Aurtengo udan, denerako soluzioa duzu. Euskaltelek berriera dakarkizu. Samsung Galaxy S24 erabiltzeko erraz den adimen artifiziala duena, hilean €9 bakarrik ordainduta. Euskaltel, zer nahi duzu bihar? Bizkaiko Foru Aldundia. Bizkaia denontzat. Errepide saretan, Behi-hogei errepidean Ibar Susin Ezkarreko erreiak itxita egongo dira binorantzkoetan abuztuaren 23 arte, eta Behi-10ean Max Centerreko zuzengunean merkataritzagunetik sartzeko bidea darra erabat itxita egongo da, baita errepide horretatik Max Centerrera sartzeko bidea darra ere Bilborako norantzkoan gaur gauean eta bihar osteguna goizeko 10 eta 6 bitartean. Informazio gehiagorako sartu bizkaia.eus atarian. Bizkaiko Foru Aldundia. Bizkaia denontzat. Datorren igandeko hauteskunde legegileen bigarren itzuliari begira, bai Ipar Euskal Herrian baita Frantziako estatua mugimendu ugari izaten ari da, eta Le Penen bilgune nazionalari aurre egiteko helburuz, Peio Etxelekuk eta EAJko 3 hautagaiek Fronte Popularraren alde bozkatuko dute. Dufauk engainamendua hartu du diputatu gisa, hautatua bada Frantzia intsumisioaren taldean ez sartzeko. Eskuin muturra baztertzera baki du Imanol Pradales Eusko Jaurlaritzako lehendakariak eta ez da Voxekin bilduko datorren astetik aurrera alderdi politiko eta gizarte eragileekin egingo duen bilera sortan. Eusko Jaurlaritza berriaren ibilbide honetan legebiltzarrarekiko errespetua funtsezkoa izan beharko litzatekeela adierazi du Amaia Martinezek Imanol Pradalesek egindako adierazpenen aurrean. Iruñean Sanferminak gerturatzen ari zaizkigu eta langileek 1500 litro likido irristagaiz barreiatu dituzte Udaletxe plazaren eta estafeta kalearen hasierako tartean, helburua erorikoak saihestea eta entzierroa seguruago egitea da. Espainiako Barne Ministerioaren asilo eta babeserako bulegoak asiloa ukatu dio Bilboko aireportuan 10 egun daramatzan gizon sahararrari Espainiako gobernuak Eskola Autonomia Erkidegoan duen ordezkaritza jakinarazi duenez. Aipaturiko gizona duela 10 egun iritsi zen Marokotik Bilborako hegaldi batean eta ez omen zuen sartzeko baimenik. Lur hartutakoan saharauiarra zela esan eta asiloa eskatu zuen arrazoi politikoengatik. Geroztik Bilboko aireportuko onartu gabekoen gelan zegoen, antza denez ostegun honetan deportatuko dute Marokora. Gabon, EAJko kideek iragarri dute Fronte Popular berriaren hautagaien alde bozkatuko dutela eskuin muturra geratzeko. Peio Etxeleku EAJko Iparburu Batzarreko presidenteak uste du euskaldunon eskubideak arriskuan daudela eskuin muturra boterera iristen bada. Era berean adierazi du boto horrekin aukera historikoa dutela abertzale bat lehen aldiz Asanblada Nazionalera bidaltzeko. Frantziako Asanblea Nazionalerako hauteskundetan EAJak 3 hautesbarrutietan aurkeztu zituen hautagaiek jakinarazi dutenez, Fronte Popularraren alde bozkatuko dute bigarren itzulian. Uztailaren 7an, Iñaki Esanizen hautagaitza sostengatuko dut, hautagai izan naintzen 4. bozka eremuan. Azpimarratu nahi dut. Bere azken 2 urte hauetako lanek bat egiten dutela gure abertzale ikuspuntu anitzekin. Uztailaren 7an, indar abertzale guziak hauan bilorik gabe, eskuin muturraren kontrako boz batean biltzea nahi dut. Hori horrela, Iñaki Etxanizi, Kolet Capdebieli eta Peio Dufori emango diete botoa, 4., 5. eta 6. hautesbarrutietan urrenez urren. EAJ, EH Baiko eta Macronen alderdiaren ordezkariarekin bildu da, eta bi elkarrizketa horien ondotik hartu dute erabakia. Nire emozio nagusia beldurra da. Nire egin behar nagusia nire erantzukizuna. Beldurra eskuin muturraren aurrean.
giza eskubideak arriskuan daude. Gure demokrazia arriskuan dago. Gure gizartea bere egoismo eta interes partikularetan zatitzen dena arriskuan dago. Gure Euskal Herria arriskuan da. Bien bitartean Macronen alderdiko hautagaiak kritika egin dio EAJaren erabakiari eta adierazi du zentroko bloke baten alde egin beharko litzatekeela. Ce qu'on cherche, c'est de retrouver un front médian, central et centriste qui s'articule donc de la droite républicaine, des républicains aux sociodémocrates. Et je pense que les sociodémocrates, y compris certains, qui figurent sous la bannière de LFI. Igandean beraz, lehia estua espero da ezkerreko Fronte Popular berriaren eta eskuin muturraren bilgune nazionalaren artean. Gure helburua da denentzat garitzeko eta orduan eskuak edo besoak zabaltzen ditugu gure alde bozka dezaten denek, gure baloreak baituzten guziek, lujaldeari lotuak diren guziek gure alde bozka dezatela eta gu eien boza izanen gira Parisen. Bai, egiskua bada denetan, hiru hautez barrutietan niduriko eta Frantzian ere, hori erramer da, ordean zentristen dako eta bozkatu dutenek, behar dute gure programari so egin eta konfiantzia egin Frente Popularari, ez da beste aterabiderik, bestenez ez badaukute konfiantzia egiten eskuin mutuari maiten dute poderea eta pentsatzen dut ez dutela hori nahi. Pradalesek alderdien bilera sortatik kanpo utzi du Vox. Lehendakaria ez da bilduko eskuin muturreko alderdiarekin ez dituelako oinarrizko printzipio demokratiko eta etikoak errespetatzen. Lehendakariak gaur berri eman digula kontseiluan, momentuz ez daukagu fetxa itxirik, orain jokan erronda hori ospatzeko, baina bai datorren asteetan ospatuko da. Hori alde batetikan. Voxeri deritzonean, egia esan, alderdi honek ez du gure autogobernua babesten, ez ditu guk planteatzen ditugun edo partekatzen ditugun printzipio demokratiko horrek ere betetzen, eta zentzu honetan lehendakariaren lehenengo kontaktu erronda honetan ez da egongo alderdi hori. Loiuko aireportuan aste eta erdi egon ondoren, Espainiako Barne Ministerioak eta Asilo eta Aterpe bulegoak ez diote onartu asilo eskubidea Mendebaldeko Saharako herritar bati. Vamos a pedir de forma que se llama cautelarísima, en derecho es de forma urgentísima. Atendiendo a esa recomendación de ACNUR, vamos a pedir expresamente a la Audiencia Nacional que suspenda esa deportación que efectivamente se nos anuncia de manera muy inmediata, probablemente para mañana incluso podría ser si hay un vuelo, no sabemos a qué ciudad, desde luego dudamos con fundamento que se atienda a la petición que ha hecho este muchacho de que no sea por favor a Marruecos, mandadme a cualquier otro país, él lo ha dicho así, mandadme a cualquier otro país que no sea Marruecos, porque me puede esperar la cárcel. 1720 ikasle aurkeztu dira gaur unibertsitatera sartzeko ebaluazioaren ezohiko deialdira Euskal Herriko Unibertsitatean. Mikel Klaber.
Unibertsitatera sartzeko ebaluazioaren ezohiko deialdiari ekin diote Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako 1720 ikasleek. Lehenengo deialdia gainditu ez dutenen edota ikasturtea beranduago bukatu dutenen txanda izango da gaurtik eta ostirala bitarte. Baita nota hobea atera nahi dutenen txanda ere. Nafarroaren kasuan pasaden astean izan ziren ezohiko deialdiaren azterketak. Martxan da unibertsitatera sartzeko ebaluazioaren ezohiko deialdia Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan. Ikasturtean zehar ikasitakoa erakutsi behar izango dute 1720 ikasleek asteazken, ostegun eta ostiralean izango diren azterketetan. Ohiko deialdia gainditu ez zutenen eta urteko ikasketak beranduago bukatu dutenen txanda da orain. Batzuentzat azterketa hauek egiten dituzten bigarren aldia izan da, lasaiago hartu dute oraingoa. Bai, lasaiago. Ja badakit nola egiten diren azterketak eta gainera jende gutxiago dago. Orduan hobeto. Pizka bat urduri, hori normala da, da azterketa bat oso garrantzitsua, baina nik uste dut hori ongi egingo dut. Ez bat, tranquila. Hurrengo urtean, unibertsitate ikasketak egin ahal izateko azkeneko aukera da hau. Gehienek zer egingo duten oso argi ez badute ere. Ni nahi dute ineri zaintza, baina ez dakiz hartuko naizen edo ez. Edo, zino, kanpora jungo naiz. Baina hori, nire plana da iri zaintza egitea. Ez dakit, hau egiten dut ukitzeko, baina nik uste dut egingo dut grau superiore bat eta ja. Ikasi nahi dut diseño de interiores eta joan nahi dut hemendik. Lehenengo azterketak eginda, ondo aterako dela uste dute ikasleek. Ondo, nik uste nuen saiagoa izango zela, pues porque sí, no sé. Baina, bueno, ondo. Euki dugu euskera eta nik uste dut ongi bai. Izan da pizka bat zaila, baina nire ustez ongi egin dut eta hori. Arraro esan da, baina uste dut ondo aterako zait eta, pues bueno, ya lo que sea, lo que Dios quiera, pero... Ikasleen 188 gainditu zuten ohiko deialdia. Horietako batzuk bigarren aukera hau aprobetxatu nahi izan dute ere. 258 nota hobetzeko asmoarekin aurkeztu baitira ezohiko deialdira. Emaitzak uztailaren 10ean emango dira ezagutzera. Nafarroako ikasleek beraldetik asteartean ezagutu zituzten ezohiko deialdiaren emaitzak. Ekainaren 26 eta 28 bitartean burutu zituzten azterketak Nafarroako 412 ikaslek. Euskalgintza alorrean PSNren euskarafobia salatu dute Iruñean. Euskararen defentsarako sareak deituta dozenaka lagunek protesta egin dute salatzeko Nafarroako gobernuak trabak jartzen dizkiola ereduari. Berrogeta 6 urte joan dira polizia tiro batek Germán Rodríguez hil zuenetik. Aurten ere uztailaren 8an astelehenean gogoratuko dute Germán haren omenezko oroitarriaren alboan. Uztailaren 8an Germánentzat egia, justizia eta erreparazioa eskatuko da berriro Iruñean. Polizia armatuak hil eta 46 urtera, uztailaren 8an berriro eskatuko da Iruñean egia, justizia eta erreparazioa Germánentzat, eta 78ko Sanferminetako gertaeren biktima guztientzat. Haren omenezko hilarriaren ondoan egingo den omenaldiaren bidez, Orreaga etorbidean. Aitor Garjonek, 78ko Sanferminak gogoan ekimenaren izenan azaldu duenez, ekitaldia ordu batetan hasiko da. Eta bertan, ohorezko aurreskua dantzatuko da, komunikatu bat irakurriko da, eta Mikel Lasarte bertsolaria, La Furia rapera eta Fermin Valentziak kantautorea arituko dira. Arratsaldeko ekitaldia Peñen kontu geldituko da. Zezen plazan urtero egiten duten isilunea eginen dute, eta plazatik isilik aterako dira.
8:00 aldera, peinakide guztiak eta nahi duten pertsona guztiak elkartuko dira omenaldia egiteko. Alde Zaharreko gazte mugimenduko kideek bat egin dute aurten omenaldiarekin. Duela gutxi Nafarroako Parlamentuak mozio bat onartu zuen. 78ko Sanferminetako gertakariak frankismoak trantsizioan egindako gizateriaren aurkako krimen gisa kokatzeko. 78ko Sanferminak gogoan taldeko kideek begi onez hartu dute aurrera pausoa. Era berean, gogora ekarri dute aurtengo ekitaldia Israelgo estatua Gazan egiten ari den genozidioa salatuko dutela ere. Sanferminekin loturiko albisteekin segiz, 1.500 litro likido irrista gaitz zabaldu dituzte behar terorikoak saiestu eta entzierroa seguruagoa egiteko asmoz. Sanferminetako entzierroaren ibilbidearen 1.700 metro karratuetan likido irrista gaitza jaurti dute. Pabitek enpresa Madrildarreko 10 langilek, Iruñeko udaleko herritarren segurtasun eta bizikidetzarloko langileek gainbegiratuta likido irristagaitza barreiatuko dute Sanferminetako entzierroaren ibilbidearen zati batean. Iruñean gehien kezkatzen duen gaietako bat entzierroaren segurtasuna da. Bereziki ibilbidean zehar zezen bat aske geratzea, eta horrek areagotu egiten du harrapakadetaren bat gertatzeko arriskua. Pabitek enpresako langile batek produktua nola funtzionatzen duen azaldu du. Lo que hacemos es esparcir el producto con unos cepillos y luego neutralizamos todo con agua, con abundante agua. Consiste en realizar una reacción química con los minerales del pavimento y lo que hacemos es crear millones de microporos. Estos microporos, al estar el pavimento mojado, hacen una acción ventosa y evitan el patinazo. Iruñeko udalak proba pilotu bat egin zuen 2005ean, lurrean ez irristatzeko soluzio kimiko batekin. Urte horretatik aurrera produktu hori aplikatzen da. Zezenen erorketa horiek ohikoak ziren Merkaderesen eta Estafeta kalearen arteko bihurgunean. Hori dela eta duela urte batzuetatik ona produktu irristagaitz bat aplikatzea erabaki zen. Bainu guneetan edo dutxetan irristadak eta erorikoak saiesteko erabiltzen denaren antzekoa. Helburua da Sanferminetako entzierroak horritzen duten zezenek irristez egitea eta ez erortzea. Txantreako konpartsaren 40. urteurreneko historiari buruzko erakusketa ikusgai da Cibiboxen. Cibibox Kondestablek Txantreako konpartsaren 40. urteurreneko historiari buruzko erakusketa antolatu du. Erakusketa uztailaren 24 arte egonen da ikusgai eta argazkiak eta moldeak izango ditu, konpartsa osatzen duten figurez gain. Maider Beloki kultura zinegotzi delegatuak inauguratu du erakusketa. Julen Aldaz, Blas Subiza eta Iñaki de Santiagorekin batera, guztiak 1983ko abenduan martxan jarri zen konpartsa bateko kideak. Prentsaurrekoan gogorarazi dutenez, Harmonia Txantreana peinako txiki bat zordearen eskutik izan zen, eta auzoko txikienei aisialdirako eta entretenimendurako alternatibaren bat eskaintzea izan zuen helburu. Horrela sortu zen Txantreako konpartsa, bere figuren artean errege eta erreginak izan beharrean, euskal mitologiako pertsonen alde egin zuena, Tartalo, Sorgine, Basajaun eta Marikasu. Kolektibo ezberdinekin izan duten harremanak oraipatu dute kideek. Nolatan harreman ezberdinak izan ditugu, talde ezberdinekin, kolektibo ezberdinekin, eta horrek nola izan duen eragina taldearen etorkizunean. Nekantakekin izan ditugun harremanak, Mutiko Alaiak dantza taldearekin sortu izan ditugun ikuskizunak, oraintxe bertan urteurrena eta ospatzeko baita ere nolatan ipuin musikatu bat sortzen ari garen azaro aldera. Konpartsatik eskertu nahi izan dute Iruñeko udalaren eta erraldoien konpartsaren sorrerako babesa. Nik uste orain Txantrearen auzoaren irudietako bat bihurtu garela, ez? Orain Googleen zuk Txantre aparatu eta berehala agertzen dira erraldoiak, ez? Hori asko harrotzen zaigu eta gero auzoko jendea ere oso harro sentitzen dela gutaz. Denbora honetan guztian, 150 pertsona baino gehiago pasa dira konpartsatik, eta orain konpartsa txikian hasten diren neskamutil hori ez elikatzen da.
Zezenketik gabeko San Ferminen aldarria egin du Iruña Antitaurinak. Iruña Antitaurinak kale jira antolatu du uztailaren 7 Iruñan zezenketarik gabeko San Ferminak eskatzeko. Hala adierazi dute astearte honetan Elena Fraileren eta Luisa Vallejoren izenean zezen plazaren aurrean emandako prentsaurrekoan. Bide batez, aurtengo kartela aurkeztu dute Javier Nagore ilustratzaileak egin duena. Bertan, San Fermin jaietan, 60 zezen modu agonikoan hilarte sastakatuko dituzte, euren odolean itota kritikatu du taldeak. 2006 garren urteaz geroztik hiltegietan debekatuta badago ere krudelegia izateagatik. Plazan gertatzen dena astakeria eta horrekin amaitu beharra dago. 21. mendean gaude eta jada ezin da onartu animalia bat hil arte torturatzea. Ezta hauntzak kanpandorretik botatzea ere. Iruña Antitaurinak adierazi duenez, herritar gehienek ez dituzte animalien aurkako tratu txarrak onartzen. Gehitu dutenez, datu eta inkesta guztien arabera, herritar gehienak zezenketen aurka daude, tauromakiaren gainberan argi eta garbi nabari denez. Gasteizen, Tuteran, Bilbon eta Kataluniako egoera azpimarratu dute, batik bat. San Ferminei dagokienez, jende askok uste du Peñetako txarangek sortzen duten giroagatik ez balitz, Iruñeko zezen plazaren irudia Tuterakoaren antzekoa izango litzatekeela. Hutsa eta aspergarria. Jakin badakigu, eguzkitako jende gehiena ez dela joaten zezenak gaizki tratatzen eta hiltzen ikustera, baina sarraski hori berdin gertatzen da, naiz eta ikusle askok ez begiratu. Tratu txarrak jaien oinarri ezin direla izan argi utzi dute. Jai eredu aldaketaren alde egin dute taldekideek. Horretarako Iruñeko Peñei dei egin diete zezenketarik gabeko San Ferminak lortzeko bidea errazteko. Udaletxe plazan arratsaldeko 7etan hasiko da kale jira musikatua, txaranga eta gaiteroekin. Langabezia euneko 0,84 igo da Euskal Autonomia Erkidegoan eta euneko 0,86 jeitsi Nafarroan ekainean aurreko urtearekin alderatuta. 832 pertsonatan egin du bera langabe kopuruak Hego Euskal Herrian ekainean. Maiatzarekin alderatuta 55 pertsona gutxiago daude lanbiden izena eman da. 767 dira Nafar Lansareren kasuan. Osotara 125.300 pertsona inguru daude langabezian Hego Euskal Herrian. Araba izan da EAEko 3 lurraldeetan langabeziaren jaitsiera egotea bermatu duena. Hau izan da, hain zuzen, langabezia murriztu duen lurralde bakarra, Bizkaia eta Gipuzkoan kopurua handitu den bitartean. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan langabeziak jarraian behera egiten duen 3. hilabetea izan da ekaina. Hori bai, aurrekoetan baino kopuru txikiagoan. Moteldu bada ere, tendentzia ona dela baieztatu du Mikel Torres, ekonomia, lan eta enpleguko sailburuak. Aunque no sean cuantitativamente muy importantes, cualitativamente seguir esa línea de crecimiento es importante, no tenemos que dejarla. Y en ese sentido, bueno, pues lejos de triunfalismo, quiero recordar también que tenemos más de 100.000 personas apuntadas en las listas de Lanbide y que, por tanto, bueno, pues a pesar de que el crecimiento de empleo es una muy buena noticia, sin embargo, pues tenemos que intentar satisfacer la demanda de esas más de 100.000 personas apuntadas en Lanbide. Langabezia tasa jarraian murrizten den 2. hilabetea izan da ekainekoa Nafarroaren kasuan. Urtea hasi zenetik 1000 langabetu gutxiago daude Nafar Lansareren zerrendetan. El empleo en Navarra no solo está en una tendencia positiva, es además una tendencia estable, es una tendencia sostenida y se asienta además en parámetros de calidad en el empleo y de menor temporalidad. Afiliazioetan ere datu positiboak erregistratu dira gorakada txiki batekin. Maiatzeko datuekin alderatuta, 643 pertsona gehiagok eman dute izena ekainean gizarte segurantzan Hego Euskal Herriari dagokionez, 1.142.000 ailegatuz. La munduan jarraituz ostiral artean, bizan ez da eskaineko arreta presentzialik ez telefono bidezkorik. Langile gehiago, lanaldi osoak eta lanpostuen egonkortasuna eskatu dituzte. Mikel, konta eguzu. 3. greba eguna izan da gaurkoa, Anbisako jendaurreko arreta ematen duten 7 langileentzat. Astelenean abiatu zituzten
mobilizazioekin, eta ordutik ez dute arretarik eman Gasteizko urak kudeatzen dituen enpresan. Beraien lan baldintzak prekarioak direla salatu dituzte eta hauen hobekuntza aldarrikatu dute. Gasteizko udalak azpikontratatutako zerbitzua izan da, honen implikazioa ere aldarrikatu dute. Astebeteko grebarekin aurrera jarraitzen dute Gasteizko urak kudeatzen dituen Anbisako jendaurreko arretako langileek. Astelena eta ostirala bitartean mantenduko dituzte lanuzteak, lan baldintza prekarioak salatzeko. Langile hauek lanaldi partzialekin lanean ari dira, egunean 6 orduko lanaldiarekin, Bizkaiko bulegoetako iraungita dagoen hitzarmen bat aplikatzen zaie, hilean 1.000 euroko inguruko soldata daukate, eta gainerez daukate subrogazio eskubiderik, hau da, Anbisak pliegoak edo zerbitzu hau azpikontratatzea atatzen duenean berriro, langile hauen lanpostuak arriskuan daude. Beraz, aurten, abenduak 31an, arte lana daukate, baina urtarrilaren batean ez dakigu egongo diren edo ez. Horien aurrean, enplegua sortu eta egonkortzeko aldarrikapena egin dute. Bat, lanaldi partzialekin bukatzea eta lanaldi osoak jartzea, hau da prekaritatearekin bukatzea. Bi, subrogazio eskubide hori bermatzea, langileek beraien bizitza proiektua egin ahal izateko, eta 3, langile guztiei kontratu mugagabeak egitea. Langileen 100%ak egin du bat, elak egindako greba deialdiarekin. Enpresarekin ez ezik, Gasteizko udalarekin ere negoziatu nahi dute, azpikontratatutako zerbitzua baita. Udalak enpresak ez gaitu deitu, aste honetan, eta gu hemen gaude, gu uste dugu aldarrikatzen ari garena justua dela, logikoa dela bai langileen prekaritatearekin bukatzeko, eta baita Gasteizko herritarren zerbitzu hobea emateko ere. Orduan jarraituko dugu, aste hau osorik greban daukagu, eta gero mobilizazioekin jarraitzeko asmoarekin ez baldin badago irtenbiderik. Greba ostiralera arte luzatuko da. Behin hau bukatuta, hobekuntzarik egon ezean, behin hau bukatuta hobekuntzarik ez badago, aurrerago mobilizazioekin jarraitzeko asmoa dutela iragarri dute langileek. Cementos Rezolako langileen aldarrikapenako zen entzun dira inorgan, greba mugagabean daude langileak, enpresak alde bakarrez ezarritako enplegu erregulazio espedientearen aurka eta lanpostuen defentsan. Azken astean Cementos Rezolako langileak mobilizatzen ari dira 56 langileren kaleratzea saiestu nahian, enpresak ezarritako enplegu erregulazioko espedientaren aurka eta lanpostuak defendatzeko. LAB eta ELA sindikatuek enpresaren planteamendua erabat gaitzetxe dute. Asteartean espedientaren inguruan negoziatzeko 3. bilera egin zuten, eta ez da aurrera pausorik eman. Enpresak espediente justifikatu gabe jarraitzen du LAB sindikatuaren arabera, deskarbonizazio prozesua aitzakiatzat hartuta, baina neurri hori justifikatzen duten elementu errealak mahai gainean jarri gabe. Langileek argi dute hori ez dela benetako deskarbonizazio prozesu bat, baizik eta 56 pertsona kaleratzeko aitzakia bat, eta greban jarraituko dutela azpimarratu dute erretiratu arte. Egoera horretan deskarbonizazio prozesua enplegurik suntsitu gabe gauzatzeko beste aukera batzuk aztertzea eskatzen dute enpresa batzordetik. Bada, enpresak jakinarazi du Heidelberg Materialsek kaltetutako pertsona guztien lan alternatiba diseinatu duela, eta 15 aurre erretiro 30 barne birkokatze eta 11 kanpo birkokatze eskaini dituela. Sindikatuak baina konpainiak argitaratutako mugikortasun eskaintzaren aurka daude, eta zehaztu dutenez 15 birkokatze daude Arrigorriagan, eta beste 15 Erresuma Batuan, Herbeheretan, Alemanian edo Italian. Eta beraz etorkizuneko bermeak zalantzazkoak baino gehiago dira enpresa batzordearen ustetan. Ohartarazi dutenez langileak enplegu erregulazioko espedientea saiesteko borrokatuko dira eta ostiralan hasi zen greba mugagabearekin jarraituko dute. Eta negoziaketetan aurrerapenik izan ezean bide juridikotik joko dutela jakinarazi dute. Deskarbonizazioa enplegua suntsitzeko aitzakia gisa erabiltzen ari den honetan benetako trantsizio ekosozialaren alde egiten du LAB sindikatuak. Krisi klimatiko larria bizi dugun honetan trantsizio ekosoziala beharrezkoa dela aldarrikatu du LAB sindikatuko Garbin Aranburu koordinatzaile orokorrak. Industrian birmoldaketa sakon bat egin behar dela eta birmoldaketa horien barruan deskarbonizazio prozesu bat eman beharko dela. Aldiz uste du Cementos Rezola moduko enpresentzat deskarbonizazioa enplegua suntsitzeko argudio eta aitzakia bilakatzen ari dela.
Guk ez dugu trampa horretan erortzeko inolako asmorik, gu noski deskarbonizazioaren alde gaude, baina horrek eskatzen duena da prozesu horiek planifikatuak izatea, prozesu horiek ordenatuak izatea, transizio ekosozial bat egin behar da, eta transizio hori ezin dute enpresek lideratu. Transizio horretan langilei hitz eman behar zaie eta langileekin negoziatu eta adostu egin behar da. Trantsizio ekosoziala aurrera eramateko liderazgo publiko sendo baten beharra azpimarratu du, plan integral bat izatearekin batera. Ildo horretan esku hartze publiko sendoa izango duen industria politika eskatu dio Eusko Jaurlaritza berriari. Eta horrek gaur egun arteko politikak alboratzea, beste norabide bat eskatzen du. Enplegu planak behar dira eta lanaldi murrizketari ere heldu behar zaio eta lanaldi murrizketa sakon bat beharrezkoa da. Horri gehitu dio eraldaketa prozesu hori ezin dela ulertu eta ezin dela gauzatu langileen parte hartze eta adostasunik gabe. Deskarbonizazioa medio 56 kaleratu nahi dituzte Añorgan. Hori ala Cementos Rezolako langilek hainbat egun daramate greba mugagabean. Baina ez dira greba mugagabean dauden bakarrak, Arrasateko mikrolikuiten kasurako enpleguaren defentsan daude, edota Nafarroako Mondelezen hitzarmen duin baten alde. Nafarroan sindikatuek elkarretaratza egin dute Iruñean azken lan istripu larriak salatzeko. Hiru LAB, CGT, Steilas, ESK eta N sindikatuek elkarretaratza egin dute Nafarroko gobernuaren egoitzaren aurrean, aurreko astean Etxegarateko istripu larrian hildako garraiolaria gogoratzeko eta Nafarroko errepidetako lan ezbehar kopuru handia salatzeko. Lan istripu gehiagorik ez, prekarietateak hil egiten gaitu lelopean. Sindikatuek salatu dutenez, 2024 urtea bereziki tragikoa izaten ari da Euskal Herrian, errepidean hil diren garraiolarien kopurari dagokienez. 9. garraiolaria da hilden Euskal Herriko errepidetan edo kanpoan, baina hemengo garraiolaria. Eta betikoa esaten duguna da, ez? Baldintzak askarrak ondorioa daskatela eta garraiolari gehiegi hiltzen direla Etxegarateko istripuan hiltzen olastiko garraiolaria eta esan dudana, ez? Lan baldintzak askarrek eragina dakate, ez? Ordutegi luzek, garraiolari ez dagozkien lanak, estresak, ordutegi estuak, ez, guzti horrek eragina dauka eta ondoriak sarriegi, larriak izaten dira, ez. Hiruk beste sindikatu batzuekin batera behin eta berriz salatu du lan baldintza prekarioak daudela ezbehar horien atzean. Patronalari eta administrazioari zuzendu zaizkie. Enpresariek ez dituztela betetzen osasun arloko arauak eta bestetik administrazioak ere ez duela nahiko egiten arau horiek bete daitezen, ez? Administrazioak garraioaren sektoreko ezbeharrari beste era batera aurre egin behar liokela gehitu dute sindikatuek. Alde batetik, kontuan hartu gaixotasun kardiobaskularrek sektorean duten garrantzia, lan istripuen prebentzio arauak finkatzerakoan. Eta bestetik, istripuak izaten dituzten garraiolarien adina. Bederatzi hilabetez negoziaketetan aritu ondoren, Gipuzkoako ingurune naturaletako salbamendu eta sorosletza zerbitzuetako langileek hitzarmena sinatu dute. Comisiones Obreras eta LAB sindikatuek sorospen eta salbamendu hitzarmena sinatu dute Gipuzkoako hondartzetan 9 hilabeteko negoziazioaren ondoren. Orain arte existitzen etzen negoziazio esparrua sortzarekin batera zeinak etorkizunean ere sektore arautzen jarraitza ahalbidetuko duen Gipuzkoako hondartzetako sorosleen lan baldintzak duinduko dira. Sindikatuen ustez mugarria da segurtasun juridikoan bai eremu horretako langileentzat bai udaletan lizitatzen duten enpresentzat. Izan ere gaur egun Gipuzkoako udalek kudeatzen dituzten hondartzetan lan egiten dutenen kontratuetan lan baldintzak berdintzen ditu. Comisiones Obrerasek txalotu egin du lortutako akordioak titulartasun publikoko kiroldegien sektoretik ere bereizten duelako Gipuzkoako hondartzetako sorospen eta salbamendu zerbitzua. Gaineratu du aurrerapen hori garaipen garrantzitsua dela hondartzetako segurtasuna zaintzen dutenen lan eskubideak babesteko eta lan baldintzak duintzeko. Bestalde LABek oso balorazio positiboa egin du sektoreko lehen hitzarmen horrek dakarrenaren inguruan, eta bereziki azpimarratu ditu aurrerapenak honako hauei dagokienez.
Igerilekuetako soroslekin soldata parekatzea, urtarokotasun plusa sortzea, antzinatasun plusa kentza dakarren arren soldata taulen eguneraketan urtereuneko bat gehiago izan dezaten, igandea jaiegun gisa aitortza lan egindako orduakoitzeko 1,5% igoerarekin eta hitzarmen kolektiboa blindatzea, ez aplikatzeko klausularekin eta ultraaktibitate mugagabearekin. Hala ere, laben iritziz negoziazio prozesua are gehiago estutu zitekeen eta titulartasun publikoko kiroldegitako instalazioen hitzarmen kolektiboan bermatzen diren zenbait gai hobetu. Hala nola asteko 35 orduko lanaldi arautzea edo soldataren 100% kobratzea edozein lan gertakaritan edo KPI-ari lotutako soldata igoerak. Espainiako Berdintasun Ministerioak krisi batzordea bildu du astearte honetan azken orduetan izandako krimen matxistak aztertzeko. Asteburuan Espainiako estatuan 6 hilketa izan dira, 4 emakume eta 2 haur. Hay elementos que se pueden mejorar y en eso tenemos que seguir trabajando, en aquellos elementos que tienen un margen de mejora. Nazioarteko gaiekin segiz, Bidenek onartu egin du ia lo geratu zela Donald Trumpen aurka eginiko eztabaidan eta Harrisek baztertu egin du presidentea ordezkatzea. Aspaldi ari da Joe Biden Amerikako Estatu Batuetako presidentea bere osasun egoera kezkagarriaren zantzuak ematen eta hauteskunde presidentzialetarako hauteskunde debatean areagotu egin ziren. Eligible for what I've been able to do with the COVID, with dealing with everything we have to do with, look, if we finally beat Medicare. Horren ostean, alarma guztiak piztuta daude demokraten artean, Texasko ordezkari demokrata izan deleena eskatzen Bidenek alde batera egin dezala, eta gero eta gehiago dira presidentearen osasun egoerari buruzko xehetasun gehiago eskatzen dituztenak. Alderdi demokrata diruz hornitzen dutenen artean ere kezka da nagusi. Antzeko eskakizuna egin dio The New York Times egunkariak hauteskundetarako hautagaitza bertan bera uzteko eskatu dio presidenteari. Alderdi demokratak krisi betean dagoela hautatuko dute ofizialki edo ez Joe Biden Ameriketako Estatu Batuetako presidente gai, abuztuan egingo den demokraten konbentzio nazionalean, izan ere Biden ordezkatzeko mamua badabil demokraten artean eta dagoeneko mahai gaineratu dira zenbait izen, tartean Kamala Harris egungo presidente ordea eta Kaliforniako eta Michiganeko gobernadoreak. Ingurumen gaietara salto, plastikozko tapoiak eta botilak betiko lotuta izango dira Europako araudi berriarekin. Aurrerantzean plastikozko tapoiak eta botilak betiko lotuta izango dira Europako araudi berriarekin. Gaurtik 3 litro baino gutxegoko plastikozko botila edo birrik batek ezingo du bere estalkia solte izan. Mundu mailan minutuko 1 milioi bat botila kontsumitzen dela kalkulatzen da azken datuen arabera, jakina botila bakoitza dagokion tapoiarekin. Plastikoaren kontsumo ere ikaragarria da oro har eta ondoren zaborrak itsasoa kutsatzen du. Hori hondartzetan nabaritzen da, izan ere hondartzetan aurkitutako hondakinen 74% plastikoak dira. Eta plastikoen artean tapoiak dira buruhausterik handienetako bat. Horiek guztiek birzikla daitezke, eta ez da arraroa helburu solidarioetarako ere biltzea. Baina tapoia botilari lotuta ez badago normalena sailkapen baeetan galtzea da, eta zabortegian amaitzea birziklatu gabe. Espainiako Ingurumen Ministerioak 2022an hondartzetako itsaszaborrei buruzko ikerketa egin zuen. Tapoien arazoa aztertu zuen kostalde guztietan, eta Euskal Herriko 2 hondartza sartu zituen. Igeldoko agitikoa eta barrikako minakoz.
Agitiko harrien artean aurkitutako zaborretik 174,8 elementu plastikoak ziren. Plastikozko bonbilak eta botilak izan ziren zaborrik ohikoenak. Minako zen bestalde jasotako zaborraren 182 plastikoa zen, eta 6. elementurik ohikoena plastikozko tapak. Arazo mundial horri irtenbide bat eman nahian aurrerantzean plastikozko botilak eta horien tapak lotuta ekoiztuko dira. Kontsumitzaile askok uste dute traba dela, baina tapoie sortzen duten hondakinen arazoak bereziki hondartzetan konponbidea behar du. Solaria enpresak arabana egin asmo duen Zerbena solar proiektua ez da onargarria lurra sareak oharbidez adierazi duenez. Askotariko irregulartasunak daudela salatu du. Imanol Pradales lehendakariak Urdaibaiko Guggenheim proiektuari heltzeko konpromiso hartu du legegintzaldi honetarako. Mikel Klaber. Hasi berri den legegintzaldian Urdaibaiko Guggenheim bezala ezagutzen den proiektuari helduko diotela baieztatu du Imanol Pradales Eusko Jaurlaritzako lehendakariak. Pradalesek berak bultzatutako proiektua da hau Bizkaiko azpiegitura eta lurralde garapenerako foru diputatua zenean. Oraingoan EAJ eta PSek sinatutako gobernu akordioan proiektu hau bultzatzea barneratzen dela gogorarazi du eta hurrengo urteetan horri helduko diotela adierazi du. Hasi berri den legealdian zehar Urdaibaiko Guggenheim proiektuari helduko diotela baieztatu du Imanol Pradales Eusko Jaurlaritzako lehendakariak. Busturialdeko biziberritze planaren parte dela gogorarazi du Pradalesek, baita EAJ eta PSek sinatutako gobernu akordioaren parte ere. Un proyecto que vamos a abordar en esta legislatura. Hay un acuerdo entre todas las partes por el cual se ha dado un tiempo máximo, creo que en torno a 2 años, para hacer los análisis administrativos, medioambientales, culturales, oportunos en relación con el proyecto. Y es el escenario en el que estamos. Zentzu berean hitz egin du Eusko Jaurlaritzako bozeramaileak Maria Ubarretxenak, legealdi honetan bultzatuko den proiektua dela baieztatuz. Ez da bakarrik eraikin bat, baizik eta, baiara horretan, baiara hori bultzatzeko proiektu askoz orokorako baten barruan dagoen atal bat da, eta lehendabizikoz ere gobernu koalizio honen akordioaren baitan dagoen proiektu bada. Eta beraz, gobernu koalizioan dagoen proiektu bat dan enean gobernu honek bultzatuko du. Proiektatutako beste azpiegitura handi bati buruz ere hitz egin du Pradalesek. HTA eta Euskal Y-koa eta Nafarroako ibilbidearen arteko konexioari buruz hain zuzen. Gipuzkoako aldundia Ezkio itsason elkartzearen aldekoa da. Arabako Foru Aldundiak aitzitik Gasteizko konexioa lehenesten du. Espainiar estatuaren autua dela baieztatu du Eusko Jaurlaritzako lehendakariak. Azterketa guztiak izan arte erabakirik hartuko ez dela adieraziz. Euskara Aventura espedizioaren 3. eguna dugu gaurkoa. Ura, ura, ura! Euskara Aventura! Betirarik ez baina noiz bai, sinizarazi zeridan, bainu bat, zurekin, beterako izaren zela. Daira, aurra, berriatzago aurrengo gauean, egun senti berri baten zentzua galtzean.
Udan euskara ikasteko eta hobetzeko modurik politenak dira udako barnetegiak, hizkuntza ohiturak aldatzeko giltzarri dira, baita ikasketa prozesuan sakontzeko ere. Udaro bezala AEKak euskara ikasteko barnetegien eskaintza zabala du eta izen ematea zabalik dago. Arantzako barnetegira egingo dugu salto, bertan baitugu Ander Ezeoza Arana AEKako irakaslea. Kaixo, Ander? Kaixo, atxaldeon. Bai, arratsaldeon, gau eskolen sorreratik ia menderdi igaro ostean euskara ikasi eta euskaraz bizitzeko asmoak bizirik dirau. Horren erakusle dira barnetegiak, hilaren hasieran ekin diozue aurtengo eskaintzari Arantzan Nafarroan, zer moduzko hasiera izan duzue? Zoragarria, egia esan da Arantzako herriak beti hartzen gaitu ikaragarri ondo eta fenomeno. Taldea gainera ederra izan dugu aurten eta oso ondo. Bai. Kamaratzean, esan diguzu, 3. urtea duzula aurten irakasle bezala, nola bizi duzu barnetegia? Niretzat ez da lana, ni irakasle nator, niretzat ez da lana, gozamena da. Hemen Arantzan, euskal giroan, euskal kulturan murgiltzeko aukera daukagu, eta herria zein bertako jendea, zein etortzen zaizkigun ikasleak eta hemen ibiltzen garen irakasleak, nik izan dituen esperientziak zoragarriak izan dira. Behin, orain dela 2 urte etorri nintzen barnetegitara, estreinakoz, eta maite mindu nintzen esperientziarekin, eta berriro ere errepikatu nuen iaz, eta aurten ere errepikatu dut. Errepikatzeko esperientzia, ikasle bezala euskalduntzea prozesu bat dela esan genezake eta prozesu hori garatzeko bide ezberdinak har daitezke. Horietako bat, eta ohikoena euskaltegira joan eta klasean bertan euskara ikastea da. Aldiz, udako barnetegi hauetan bestelako esperientzia bizi dute ikasleek, ezta? Bai. Klaseetan azken finean oso hezkuntza formala jasotzen dugu, ezta? Baina hemen erabateko murgiltzea dago eta espazio ludikoetan zein akademikoetan euskarazko mundua eta ingurua eta testu ingurua daukate ikasleek, eta nik uste dut edozein hizkuntza ikasteko modurik eraginkorrena hauxe dela. Etengabeko eta 24 orduko murgiltze bat, hizkuntzan eta kulturan, eta hizkuntza ez bakarrik antzeman ikasketa prozesu bezala, baizik eta modu ludikoan eta gozatzeko esparru eta gozatzeko erraminta ere izan daitekela ikasi ez eta konprenitu. Euskaran murgiltze horretan, nolako dagun bat Arantzako barnetegian ikasle batentzat? Barkatu, errepikatu duzu? Euskara ikasterako orduan, nolakoa da egun bat Arantzako barnetegian? Bitu, klase arruntak ere izaten ditugu, baina, nahiko intensoa izaten da eguna, 9etan nolako jolas bat, esnatze jolas bat egiten dugu, apur bat, garuna aktibatu dezagun eta odola mugitu dezagun, eta gerora egiten ditugu klaseak. Ez da hemen dana jiji jaja. Parranda eta ondo pasatzea badugu, baina klase teorikoa ere izaten dugu. Izan ere, hasieran diagnostikoa eta bukaeran ebaluazioa egiten dugu. Hau da, abeko azterketetara aurkeztu nahi duen ikasle batentzat ere baliagarria da. Baina klase teorikoetatik harago euskaraz jolasteko aukera ere izaten dugu. Hemen bazkaldu egiten dugu elkarrekin, dena egiten dugu elkarrekin, klasera joan elkarrekin, eta arratsaldetan 6 arte klaseak izaten ditugu, eta 6etatik aurrera tailer bat egiten dugu, egunetik egunera ezberdina izaten dara, dena delakoa egin izan dugu hemen, ezta? Txangoak hemen ingurutatik, txalaparta tailerrak, dantza tailerrak, bertso tailerrak, denetariko ekintzak egia zen. Eta gero, arratsaldean tarte librea ere egoten da, eta, afaria eta laster lotara. Eta gero, astean behin, eguneko txango bat egiten dugu. Dela beste herriren batera, dela irratiren batera, dela hemengo ingurutako mendi garairen batera, eta, giro euskaldun giroan eta giro ederrean gozatzen dugu elkarrekin, eta noski euskaraz.
Euskara baina maila desberdinak izango dituzte ikasleek, hori klaseetan banatuko zarete beraz, ezta? Hau da, ikasleak mailaren arabera banatuko direla klasetan. Bai, mailaren arabera banatzen ditugu, baina hori ere nik uste dut politena izan daitekela, ez? Osea, hala eta guztiz ere momentu ludikoetan elkarrekin egoten gara denok, eta normalean ikasleek elkarri laguntzen diote, eta hori oso polita da. Gehien dakitenek irakasten diete gutxien dakiten hoiei, eta euren esfortzua ere aintzakotzat hartzen dugu, ez? Gutxien dakiten esfortzu hori. Eta askotan ere, gutxien dakitenengandik ere asko daukagu ikasteko, eta orduan ikasketa prozesu integrala izaten dugu, ez? Elkarrengandik ikasten dugulako. Euskaldun berrietan pentsatzean, Josean Sagastizabalen Kutsidazu bidea Isabel Eleberriko, Juan Martin protagonista etorri hoi zaigu burura. Euskaldun berri lotxatiaren estereotipo zuzena, zalantzarik gabe. Estereotipoak lotxaren kontuan nahiko zabaldua da Euskaldun berrietan. Bada Euskaldun berri hauei esan nahiko zenieken zerbait? Bai, animatzeko. Hemen lotxarentzako tarterik ez dagoela, baina hori ez du zertan beldurgarria izan, baizik eta polita. Hemengo giroa eta hemengo jendea zoragarria da, ikasle lotxati horiek ikasiko dute euskara ez dela lanpostu publiko batera sartzeko traba bat, baizik eta mundu berri baterako atea ere izan daitekela, eta jende zoragarria ezagutuko dutela hemen, zeinetan modu atsegin batean eta modu divertigarri batean euskara ikasiko duten, eta dakiten euskara pur hori praktikan jartzeko aukera izango duten, inolako juzku gabe eta inolako gaizki begiratu gabe, baizik eta gainontzekoen eta nire ustez hori da gauzarik ederkarren artean gure barruetan, gure burruka horretan eta burruka horretan aurrera egitea modu kolektiboan. Hasieran esan bezala, izen ematea zabalik duzue, gainera Arantza ez da udaleku bakarra, ez da, eta data desberdinak ere badaude. Oraindik, hau da, garaiz gaude, edo garaiz daude, nahi lukeenak izen emateko. Bai, hainbat hainbat barnetegi ditugu, Arantzan ez ezik, foruan eta adunan ere, bai dugu barnetegiak, eta txandak izaten dira 15 aldietakoak. Uztailean, zein abuztuan, zein irailean apuntatzeko aukera izango du edonork, eta beraz, nire gomendioa eta nire aholkoa apuntatzea eta gozatzea, euskaraz gozatzea eta euskal munduan murgiltzeko aukera paregabe hau ez galtzea. Bada, esperientzia politonen inguruko berri gehiagoren zain izango gara, euskalduntze prozesu eta uda ona opa dizuet, mila esker, Ander. Mila esker zuei, mila esker benetan. Irati Agrazkoenaga kultura ditua dugu pantailaren beste aldean. Kaixo, Irati? Korterraza aire zabaleko film laburren jaialdia abian da Gasteizen. Bihar ustailak 4 emango diote hasiera eta larun batera arte film labur eta kontzertuak eskainiko dituzte Artium Museoaren barruko plazan. Berez, Korterraza Gasteizko eta Arabako aire zabaleko film laburren jaialdia da. Eta ekainaren amaieran hasi eta irailaren erdialdera arte luzatzen da lurraldeko, Arabako, 40 herritan emanaldiak eskainiz. Baina, 15. edizio honetan, Korterrazaren Gasteizko programazioaren zatirik handiena ustailaren 4tik ustailaren 6 izango da Artium Museoaren barruko plazan esan bezala. Publikoak film laburren 4 emanaldiz, 7 kontzertuz eta euskarazko ipuin kontaketa batez gozatu ahal izango duane Gebararen eskutik. Gainera, aurten film laburren aldeko ITB saria estrenatuko da. Urtero zinemagile batek generoan duen implikazioa aitortu nahi duen saria hain zuzen. Aurten, joan den ostiralean zendu zen Txema Blasko aktore arabarra ere omenduko dute gainera. Gasteizko ekimenak 35 film labur nabarmenen aukeraketa proposatuko du. Arabako lanen presentzia
handiarekin eta publikoak saritutako lan ugarirekin gozatuko duala nola Europa izeneko lana Ekain Irigoyena, Colorado, Sandra Gallego eta Pilar Gomezena edota Eneko Sagardoiren Betiko gaua filma. Orain arte egin duten moduan, sarrera doakoa izango da eta herritar guztiei irekita dagoen kultur jarduera baten barruan egingo dute. Bilboko udalak urtero antolatzen duen Bilboko kalealdia antzerketa arte jaialdiaren 25. edizioa hasi da dagoeneko. Astelenean eman zioten hasiera eta uztailaren 6 arte, larunbatara arte, iraungo du hainbat generotako eta adin guztietarako programazioa ekarri du kalealdiak 86 emanaldirekin, hain zuzen Bilbon zehar banatuko eren 86 emanaldirekin. Jaialdiaren gune ezberdinetan arituko diren 17 konpainietatik 7 bilbotarrak dira eta jaialdiaren 25. edizio honetan parte hartzen dute besteak beste Dab Dantza konpainia karrikan laguntzen proiektua irabazi zuenak, Eusko Orleans Band eta Kukai dantzak, Hortzmuga teatroak, Kamikaz kolektiboak, Loratzen dantza taldea, konpainia Maite Gebarak, Orain bi zirko teatro gorakadak, edota galdu ezin duzuen Estefania de Paz Asin konpainia Nafarra. Olbido Floresta konpainia honek eskaintzen digun emanaldi benetan bikaina eta emanaldi guztiak doakoak izango dira. Baina azpimarratu behar dago ikuskizun batzuetarako gonbidapenak hartu behar direla, besteak beste aipatu dugun Estefania de Paz Asinen Olbido Floreserako, Maite Gebara konpainiaren sustorako eta Pau Palaus konpainiaren sotli ikuskizunerako. Jaialdiaren webgunean errezesbatu izango dituzue gonbidapenak errez. Bilboko kalealdia gainera, nazioarteko 3 estreinaldi ere proposatzen ditu aste honetarako, Sun Circus konpainia suediar Katanoaren Gregarios, Tunel, Ipana Maleta konpainia germaniar irlandarrarena, uztailaren 5ean egongo dira hauek, ostiralean 5:00 eta 8:00 eta 4:00 eta Kasildatenearen parkean. Eta Eia, zirku konpainiaren Nuie uztailaren 6ean egongo dena larunbatean gaueko 11:00 Arriaga plazan eta ikuskizun horrek emango dio amaiera 2024ko jaialdiaren programazioari hain zuzen. Eta asteburu honetan kaleko arten beste jaialdi bat, kasu honetan Lekeition. Uztailaren 5etik uztailaren 7 egingo baita Lekeitioko kaleka antzerki jaialdia. 34. edizio honetan ikusleak sensibilizatu eta gogoeta egitera bultzatuko ditu jaialdiak. Kaleka nazioarteko kale arteen jaialdiaren 34. edizioa da hau eta hainbat herrialdetako lan eszenikoak, tailerrak, partaidetza instalazioak eta komunitatean sortutako kaleko arten sorkuntza eremuak ekarriko ditu Lekeitioko herriko kaleetara. Aurtengoan 11 izango dira Lekeitioko kaleetan zehar ikusi ahal izango diren ikuskizunak herriko gune esanguratsuenetara zein ez ezagunagoetara kale arteak eraman. Ez guztira 12 konpainia eta kolektibok parte hartuko dute jaialdian. Italia, herrialde katalanak eta Euskal Herriko beste txoko batzuetatik etorritako konpainia eta kolektiboak izango dira, besteak beste. Eta haien lanetan kaleko artetako alor desberdinak landuko dituzte. Adibide, antzerkia esan dugun bezala, baina baita ere kalejirak, klaunak, piroteknia, sormena sustatzeko espazioak edo gogo eta eragingo diguten bestelako espazioak. Larun batean esaterako arratsaldeko 6etan eta 8:30 inerte izango da Harri Kizkirrian zirko ikuskizuna. 7:30 larun batean baita ere antzarren dantza ikuskizuna izango da Izuntzako zubian, hau da itsaso gainean egingo da. Eta igandean arratsaldeko 7:30 plazan Kamikaz kolektiboaren Troia izango dugu ikusgai. Amaitzeko atzo zabaldu zuten Xabier Robeso margolariaren arrazoiaren eta emozioaren artean erakusketa. Donostiako Kendo Kulturetxean bizitatu ahal izango da erakusketa. Artista gipuzkoarraren lanek artea eta filosofia uztartzen dituzte, artea baita adimenaren eta arimaren bitartekotza egiten duena bere ustez, eta filosofia berriz hori asaltzen duena.
Erakusketa iraiaren 4 arte bizitatu ahal izango da, beraz, uda osoa duzue horretarako. Simbologia bere biziko presentzia du erakusketa honetan, artistaren arabera simbologiaren bitartez, espirituaren dimensio eta leku izkutuetara iritz daitekelako. Eta oraindik ezagutzen ez dituen tokietara. Margolariak ibilbide luzea du egina erakusketei dagokionez, bai nazio maila, baina baita nazioartekoan ere, eta bere lana filosofikoa, trascendentala eta simbolikoa dela izan da. Alde batetik trascendentala ezagutzen denaren mugak gainditzen dituelako, inkonsientean sakonduz, simbolikoa simboloen hizkuntzaren bidez adierazten delako. Esan bezala, erakusketa iraiaren 4 arte zabalik eta asteleretik ostiralera bizitatu ahal izango da, larunbatetan ordutegi pixka bat murritzagoan. Agur bai, heldu gara amaierara, bihar izango gara bueltan.